Ongi etorriak ikusten zuleok, gaur Arozegiaren inguruan solastuko gara. Dakizuen bezala, duela aste bat eta gehiago parlamentuan solastu ziren gai honen inguruan, eztabaida izan zen bertan baita ere, eta beste hainbat gauzen artean han aipatu zen enpresa ez zela betetzen ari, bete beharreko baldintza guztiak legalki egin behar zituenak ere. Horren inguruan solasteko gaur hemen daukagu Garbine Elizegi, ongi etorria Garbine. Bueno, erran behar, parlamentuan solastu zirela, solasaldi luzea izan zuten, baina badirudi lanean hasi direla. Momentu honetan egoera errela da, Arozegia inguruan lanak abiatu direla. Bai, joan den astean ikusi genuen hasi zirela, azkenean zuk erran bezala badirela hor, baimen batzuk falta direnak edo, proiektua dakizuen bezala udalez gaindiko plana bezala bideratu zen Nafarroako Gobernutik, beti salatu dugun bezala Baztango udala eta Lekauzko herriaren erabakitzeko ahalmenaren gainetik pasatuta, eta inposizio horren bitartez bideratu dute proiektu hau. Orduan, horrek erran nahi du, baimena haunitz edo prozedura haunitz bertze modu batean egiten direla, beraz udalak haunitzetan ez du ahalmenik baldintzatzeko edo nolabait kontrolatzeko baimen horiek. Baina badakigu, badaudela frente desberdinak non ez dituzten beraiek planteatzen dituzten araudiak ere betetzen. Hau da, jauregiko obran Printzipe de Vianaren txosten bat badago ez dutela betetzen eskatzen zaiena, beraz ezin dutela beraiek planteatu duten moduan egin. Hemen bertze baztandar guztiak bete behar ditugu Printzipe de Vianaren eskakizunak eta kasu honetan ere, horrela eskatuta ere, hor ari dira eta ematen du aintzinez egiten dutela. Bertzaldetik ermitaren auzia dago, ermita Lekauzko herriarena da, hor dokumentazio zarretan eta hor agertzen da Lekauzko herriarena bezala, beraiek proiektuan sartu dute egin behar den prozedura egin gabe, eta nolabait berea balitz bezala jarri dute proiektuan hori frogatzeko ahalmenik izan gabe. Eta hori baita ere epaitegietan erranda beraiek ez dutela inongo frogarik hori beraiena dela. Eta orain badago abiatuta udaletik prozedura hori argitzeko, beraz hori ere pendiente dago. Eta azkena eta gaur egun nolabait parlamentuan solastu zena da, udalez gaindiko plana bezala bideratuta eskatzen du esleipena egitea modu batean, klausula sozialak eta abar betetzea beraiek lan hortarako hartzen duten enpresak. Eta hori da momentu honetan bete ez dutena. Badago sententzia bat adjudikazio hori Tex enpresari, guain hor lanean ari den Tex enpresari adjudikatu zitzaion, eta adjudikazio hori egin zen rekurritu eta badago sententzia bat epaitegietatik atera zena, erranez legez kontrakoa zela. Beraz, ez dute esleipena behar bezala egin hor lanean hasi ahal izateko. Beraiek erratu dutena da, auzitegi gorenera rekursua sartu dutela eta beraz hori atra arte hasi behar dutela lanean. Ulertzen dugu beraiek ez badute legalki gauzak egin momentu honetan sententzia bat mahai gainean baldin badago, zergatik Nafarroako Gobernua dela kasu honetan pesisa kontrolatu behar duen erakundea ez dion geldiarazten. Eta alde batetik hori salatzen dugu, baina bertzaldetik guk hasieratik erraten dugu, argi dago, legeak eta arauak egiten dituztela beraiek betetzeko modukoak eta ez badute betetzen ere ez dago inongo ondoriok, beraz guri legeak nola betetzen dituzten edo ez ikusten dugu berdin duela, ze proiektuei gelditu beharra da, baimenak eduki edo ez eduki, baina are larriago iruditzen zaigu eduki gabe ere segitzea modu horretan. Eta nabarmen gelditu da berriz ere Nafarroako Gobernua, ze ari da baliabide publikoa edo baliabide publikoak eta funtzionarioak erabiltzen
gu hori salatzera joaten garenean guri geldiarazteko, baina bertzadetik enpresari ez diote erraten obra gelditzeko. Orduan, iruditzen zaigu, nabarmen gelditzen dela azkenean, ordezkari politikoak, gobernuak eta parlamentuak hemen daude enpresa pribatu batzuen mesedetara edo interes pribatu batzuen mesedetara, eta gero herriak gelditzen garela inongo babesik gabe. Eta hori da momentu honetan gertatzen ari dena, gu salatzen ari garena, eta behin eta berriz exigitzen diogu Nafarroko gobernuari eta bera babesten duten partido guztiei, PSIS hau bertan bera gelditzea. Eta momentu honetan, beraz, zuek talde bezala edo hor dago mugimentua ze prozesutan zaudete? Bueno, pues gu aroztegiaren kontrako borroka honetan egon gara eragile desberdinak, egon gara Lekauzko herriko batzarrak egin ditu hainbat ekimen eta adierazpen proiektu horren kontra, Baztango udalak egin ditu, batzar nagusiak egin du nolabait herri galdeketa egin zuen bere garaian, denak erranez proiektunen kontra ginela. Egon da Aroztegia eta Gero Zer plataforma ibilbide juridiko bat egiten hasierako proiektu hori gelditu zuena herritarrak mobilizatuz eta baita ere epaitegietan legitea sartuz. Hor dago Baztango Gazte Asanblada, badaude eragile desberdinak, antolatuak daudenak. Orduan, gaur egun zer ikusi dugu, bideo horiek denak agortuta daudela, ikusi dugulakoz bideo horietatik ez zaigula entzuten, beraz, batzar kolektiboak egin ditugu, batzarrak egin ditugu, erabakitzeko hemendik aintzin zer egin behar dugun eta nola jokatu behar dugun, eta herritarrak antolatu dugu talde bat, Aroztak izena jarri dioguna, eta hemendik aintzin horrela funtzionatuko dugu, eta gure helburua izango da proiektu hau gelditzea. Zer da idealena? Idealena da Nafarroko gobernuak bere lana egitea eta hori gelditzea. Baina ikusita hori ez duela egiten, gu bertze bide guztiak erabiliko ditugu proiektu hau gelditzeko. Ikusten dugulako argi eta garbi, proiektu honek suposatzen duela gure herria desagertaraztea. Gure herria desagertaraztea, gure bizimodua, gure hizkuntza eta gure kultura arriskuan jartzea, eta aurrekari ikaragarri bat izango zela Baztan osoko, eta Nafarroa osoko ulertzen dugu, baina gehien bat Baztango. Ze Lekarozen gaur egun planteatzen dena, planteatzen alda gero, bertze herrietan horrela segitzen badugu, eta uste dugu errotik moztu behar dela. Epe laburrean eta hasi gaitezen epe laburrean zer eraman behar duzu aintzina, zer prozesu? Pixka bat azalduko dut igual lehengo astean eta ze gauzak egin ditugun, ikusita hasten zirela obrekin, egon ginen joan den astean herritar batzuk obra horiek geldiarazten, protesta moduan, obra horiek gelditu ziren 3 egunez, eta ikusi dugu nola horren erantzuna izan da Nafarroko gobernuak polizia bialtzea, diru publikoarekin ordaindutako poliziak lehen erranduten bezala, azkenean enpresa pribatu baten lanetan aitzeko, ez? Orduan, hori ikusita, erabaki dugu bertze modu batean antolatzea eta bertze ekimen batzuk abiatu ditugu. Orduan, lehenbizikoa izango da bihar arratsaldeko 3:30 Lekauzko plazan, plantatuko da akanpada bat, momentuan jendea iatuala ikusiko dugun nola antolatzen dugun hori, orduan plantamentua da akanpada bat, protesta moduan eta obrak gelditzeko helburuarekin. Ulertzen dugu jende honitzek igual, ekimen horretan ez du parte hartu nahi edo ezin du edo ez du aukerik, eta baita ere egingo duguna da Launbetian atxaldeko 8:00 Lekauzko plazan elkarteratze bat. Orduan, akanpadan parte hartu ahal ez dutenak, izango dute aukera Launbetian Lekauzko plazan elkarteratzean parte hartzea. Gero epe ertainera edo planteatzen dugu manifestazio bat maiatzaren 15ean atxaldeko 5:00 Elizondoko plazatik abiatuta. Eta, gure aldetik planteatzen duguna da arras importantea dela herria mobilizatzea,
eta proiektu hau gelditzeko modu bakarra izango da jendea karriketara atratzea eta argi uztea Nafarroko gobernuari eta bertze ordezkari politiko guztioi eta baita enpresari ere guk ez ditugula horrelako inposaketak onartuko baztanen. Ze hau onartzen badugu Giberetik etorriko dira bertze guztiak, eta argi eta garbi utzi behar dugu baita ere, herri honek baduela bere erabakitzeko ahalmena eta nahia, eta ez dugula onartuko hiritik edo enpresa pribatu zehatz batzuk gainera espekulazioan oinarritzen dutenak beren negozio guztiak gure herrietan eta baiaretan bere parke tematikoak edo beren kapritxotako eremuak instalatzen. Orduan, uste dugu arras importantea dela jendeak ulertzea ze importantea den kalean egotea, modu batean edo bertzean, ez dugu denak joan bara kanpadara ezin badugu, badaude elkarteratzeak, badiren manifestazioak edo zeinek parte hartzen aldu horretan, eta baita ere publikoki adieraztea proiektu honen, bere proiektu honen kontrako jarrera. Eta nolabait ere ze itxaropena dituzue, edo bideratu duzue baita ere nolabait ere nahi dut aginte politikoekin egotea, hor zerbait ikusten duzue, edo nola zehatzen ematen duzue? Bai, momentu honetan guk gainera azkenengo urtetan egin ditugu horiek denak eta berriz egiteko prest gaude, baina ikusten dugu azkenean ez duela hainbertzeko eraginik olako bilerak egitea, gero haunitzetan gure aintziran gauza bat erranta, gero bertze gauza batzuk defenditzen direla behar den momentuan. Orduan, guk konfiantza aize gehiago dugu herritarren ahalmenean eta herri boterean, eta uste dugu hortik presionatu behar dugula. Hortik presionatzen badugu, orduan etortzen dira politikariak eta deiak eta bilerak eta bar. Ze ikusten dutelaik benetan badela babesa eta indarra proiektu hau gelditzeko, baina bai bagaude kontaktuetan, bagaude kontaktuan alderdi politiko desberdinekin eta sindikatuekin, batzuk ja hasiko dira aste honetan adierazpenak egiten proiektu honen inguruan, ze oihartzuna zabala lortzen ari gara, berriz erranduten bezala, mobilizatuz. Eta bestaldetik ja hurbilagora joz, herrien bertan, eta baztanen, zenolako mezua jasotzen ari zarete? Gu orokorrean argi eta garbi jasotzen dugun mezua da babesarena. Jendeak ez du proiektu hau nahi, hori adierazi du Lekarozko herriak argi eta garbi, eta baita ere Baztango herritarrak herri galdeketa egin zenean, orduan jende aldetik babesa sumatzen dugu alde guztitat. Ulertzen dugu baita ere, batzutan zaila dela, ekimen zehatz batzutan parte hartzea, horregatik ere uste dugu denetatik egon behar dela eta egin behar dugula denen artean bultzatu elkarrekin, helburu berdinarekin dela proiektu hau gelditzea. Ekimenetan parte hartu dutenetan, aipatu zenuen lana zeuden tokira han pikete moduan edo jendea joan zela nolabait adieraztera obra gelditzeko eta hor ondorioak eta izanen dire, zer ikusten duzu? Printzipioz, gu abokatuekin eta baita ere solastu dugu eta holako ekimenetan beti badaude ondorioak, normalean isunak izaten dira. Hortaz ere solastu dugu, erresistentzia kutxa bat prestatuko dugu edo ari gara prestatzen, momentuz ez dugu jakinarazpenik hartu, baina ailegatzen diren momentuan, hori denen artean pagatzeko eta holako diru bilketak ere saiatuko gara egiten. Badugu baita ere, lan banaketa horretan talde bat ekonomiari buruz arduratuko dena, eta horiek ere, segurazki aintzine begira, etortzen badira isun horiek eta bar, saiatuko gara denen artean diru bilketa egiten eta bar. Ze azkenean argi utzi nahi dugu ere, isunak dira errepresio mota bat.
ez? Orain dela 20 urte, bertze modu batzuk erabiltzen baziren, gaur egun erabiltzen den modua da isunarena, ez? Eta herritarrak nolabait protesta egiten den aldiro edo arau zehatz batetik ateratzean, isunak eman, azkenean eraginkorrak diren ekintza horietan. Ze guk elkarteratzeak egin ditugu, manifestazioak egin ditugu, herri galdeketak egin ditugu, eta hala ere ez zaigu entzuten. Orduan modu bakarra baldin bada makinan aintzinean jarri eta makina gelditzea, hori da egingo duguna. Gauza da, nola saiesten dute hori, isunen bitartez. Baina, iruditzen zaigu merezi duela, ze asko aize garestiagoa trabertzaigu hau dena, proiektu hori bideratzen bada. Orduan, hala ere, errepresioi saiesteko edo alden arin egiteko ere, baditugula estrategiak, eta, abokatuekin eta diru erresistentzia kutxekin tabar, egingo dela pixkat harinago. Epaiketako bidea ere maiz izaten daulakoetan, ez? Nahi dut, zuzeu gainera jakitun zera horretaz. Egon izan baizara epaitua, eta pentsatzen duzu hemen ere berdin jarraituko duela prozesu. Bai, pentsatzen du gainera bai enpresa eta bai alderdi politiko batzuk zehazki geroa baik erabili du jazarpen judiziala nolabait hori bideratzeko, beren nola ez duten lortu herritarrak konbentzitzen proiektu honen alde, erabilite jazarpen judiziala. Momentu honetan, dakizuen bezala, bai Baztango alkatea Joseba Otondo, bai nire kontrako salaketak izan dire, orain arte denak bertan bera galdu dituzte, batzuk badauz dependiente, gero egia da nola funtzionatzen duen justizia sistema eta nola beraiek beren abokatuekin eta seguntza abokatu den eta nor ezagutzen duen eta nola bideratzen diren gauzak emaitzak ez dira berdinak eta saiatzen dira naiz eta ez izan oinarririk gu salatzeko salaketa horiek epaitegietan sartzen. Hori da beraien estrategia izan dena denbora guztian. Izan ditugu kasuak non baita ere prentsa horreko bat parte hartzegatik jaso dugun isuna, beraz, aurre ikustekoa da, makina gelditzen badugu isun bat hartzea. Hori edo salaketa bat jartzea. Hor dago geroa bai orain ere, naiz eta beraiek galdu, enpresak galdu nire kontrako salaketa, adierazpen askatasuna erabiltzeagatik, geroa bai hor dagon udalean helegiteak jartzen udalak hori ordaintzaren kontra. Orduan, hori izan da beren estrategia eta pentsatzekoa da segituko dutela estrategia horrekin. Orduan, beraiek hori egiten dute, jendea beldurtzeko, ez parte hartzeko, eta guk argi eta garbi utzi nahi dugu baita ere, ez garelak ikilduko, eta guk segituko dugula, proiektua gelditzea defenditzen, azken ondorio arte, eta hori beraiek ere jakin behar dutela. Herri hau ez gaudela denak salgai, eta herri hau ez dagoela salgai. Eta nik uste dut importantea ere da, beraiek jakitea eta bertze herritar guztiak jakitea zergatik egiten duten hau. Mobilizazioetan ereduren bat jarraitzen da, erran nahi dut, adibidez, Alemanian berdeak batzutan hainbat gaien inguruan mobilizazioak eta horrelako makina geldiketak eta kateatzeak eta hainbat gauz eraman izan zituzten eta dituzte agian orain ere horrelako zerbait eredu bezala edo hemen erran daiteke modu propioa sortzen ari zaretela? Bai, gu egiten ari garena ez da gauza berria, zuk erran duzu moduan hau egiten da mundu mailan toki haunitzetan. Zergatik ez delako haunitzetan bertza aukerik gelditzen. Eta gu momentu horretan gaude. Gero nola antolatuko garen gu gure aldetik, ikusiko dugu azkenean ari gara egunetik egunera gu gauden jendearen arabera antolatzen gara, batzarrak egiten ditugu eta batzar horietan erabakitzen dugu zer egin behar dugun, nola eragin behar dugun proiektu hau gelditzeko.
Orduan, hori da gelditzen dena, ez? Herritarrak antolatzea eta, gobernuak egiten ez duena, herriak egitea. Ederki, Garbine, mil esker, hori hemen azaltzeagatik. Izango dugu tarte, segurazki ere prozesu honetan, gehiago zorrasteko zurekin, bertze hainbatzekin bezala. Mil esker eta beste bat arte? Mil esker zuei. Krisi sozioklimatikoa denen ahotan dagoen honetan, Nafarroako gobernua egoera honi gelditzeko lanetan aritu beharrean, diru eta baliabide publikoak lurra suntsitzeko erabiltzen ari da. Honek ez dio gure lurra eta paisaiari bakarrik eragiten. Bailarari lotuta bizi den herri baten ohiturak eta bizimodua desegi nahi dute. Bertze arlotan ere eragina agerikoa izanen litzateke. Adibidez, hizkuntzan, nekazaritzan, etxe bizitzan eta nola ez, gure baliabide naturaletan ere nabarituko zen. Proiektu honek, 350 biztanle inguru dituen Lekarozko herrian, hotela, golf zelaia eta 225 luxuzko etxe bizitza egitea planteatzen du. Ez dezagun atzendu, Baztango etxeen 126 etxe hutsak edo bigarren etxe bizitzak direla. Beraz, parke tematikoaren itxura eman dioten proiektu honek, herri baten desagerpena ekarriko du. Egoeraren larritasuna agerikoa da. Ez baita halako proiektu bat martxan jartzen den lehendabiziko aldia. Bistakoa da, turismoaren izenean, Espainiar eta Frantziar estatuen mende gauden herrien desertifikazioa. Beste behin ere, Espainiar eta Frantziar estatuen izaera kolonialista agerian gelditu da. Nafarroako gobernuak Aroztegiako proiektua UGEP, udalerriz gaindiko eragina duen plana bezala bideratu du. Modu honetan, Baztango udalari erabakitzeko eskumena ebatziz, eta bereak dituen lurrak eta baliabide komunalak enpresa pribatu bati ematea ahalbidetuz. Baztango lur publikoak ez dira kaltetu bakarrak, bertako nekazariek ere beren lurrak galdu dituzte. Berriz ere, botere instituzionala erabiltzen ari dira, herritarrak babestu beharrean proiektu hau indarrez inposatzeko. Urteak daramazkigu herri bezala proiektu honen kontra gaudela adierazten, eta ez gaituzte entzun nahi. Honen aintzinean, Nafarroako gobernuari eta bera babesten duten alderdi guztiei, zilegitasun sozialik ez duen UGEP hau geratzeko eskatzen diegu. Ez dezagun atzendu, gobernuaren betebeharra dela herriaren hitza errespetatzea. Nafarroako gobernuak bere eginkizuna betetzen ez duenez, gure esku dagoen guztia egingo dugu proiektu hau gelditzeko. Egoera honi aintzin egiteko, hurrengo egun eta asteetan, COVID-ak eskatzen dituen neurriak errespetatuz, ondoko mobilizazioetan parte hartzera animatzen zaituztegu. Apirilak 16an, 3:30 Lekarozeko plazan elkartuko gara, Aroztegiako eremuan akanpada bat egiteko. Apirilaren 17an, atxaldeko 8etan, Lekarozko plazan elkarretaratzea. Maiatzaren 18an, atxaldeko 5:30etan manifestazioa Elizondoko plazatik. Herritarrek eskaintzen alduten laguntza guzie eskertuko dugu. Aroztegia geldituko dugu.